folk ondino daukagu oso rotuta eta geure oinarrian dago, eta folk hartzen dugu abia puntu izan, baina gero bai, uste dut aldatu dala pixkat geure estilua ahaztu barik aurrekoa. Bilakara bat izan da. Bilakara bat. Deskubritu genuen, zein ondo pasatzen genuen hori holtza gainen, da hortik jorratu horrenez, ez da? Gertatu zaigu ere, duela gutxi komentatzen genuen, entzuten dugula berriro beste diska, munduan hortezi daukaguna orain arte, igual nahi polita, baina iruditzen zitzaigun ez zuela, badauka ikusirik egiten dugunarekin, baina iruditzen zitzaigun igual pixka bat flojoago edo klasikoa indarbako. Niri tendazte lehenengo diskoa, orain preparatzen ari gara esan honegaz alderatuta, lehenengo diskoa tendazte klasikoagoa. Osea, tendazte abia puntu bat izan zala, 3 urte mondogu ze holtza ganean, eta taldeak izan da bilakera bat. Eta hau da, bigarren urratza. Kabuko 3 urtetan metatu dugun esperientziaren ondoriozko bigarren urratz bat. Eta lehenengoa hor dago eta referentzia da, baina bilakera bat egon da, eta lehenengo aldean niri klasiko moduan edo egiten dazte. Lehenengo diskoan igual, bertsolaritzaren zertzela batzuk agertzen direzela, eta bigarren diskonetan bertsolaritzak hartu dagoela presentzia gehiago. Bertso musikatu badirez, baina bertso struktura deken hainbat testu dago zala, eta bertsolaritza disiplina moduan bere txertatuta dagoela gure proiektu honetan. Testuak testuen garrantzia baztertu barik, musikak bere bilakaera itzela izan da, orduan osatzen dinozut. Bigarren diskoan dekozala kolore asko, igual kolore nagusia egiten dago izaten folk kolore horrek, baina gero agertzen dira beste kolore batzu, rockeroagoak edo poperoagoak, eta orain destapatuko dugu zen beste sorpresa batzu bere badagoz. Eta letrak azken finean oso pertsonalak dira, bai Aitorrek idatzitak, bai besteok idatzitak, oso pertsonalak. Gure gauza kontetan zuzenean eta biluzik, eta gero azken hildoa pixkat pisteroa, barranderoa. Jaigiriko, Baina, kanta batzu ere badeke ikutu soziala apur bete, lehen ibonek esan dago krisi bete-betean sortutako taldea garezela, eta guk bizi izan dugu hasikeratik eta paretu izan dugu gure ibilbidean eta hori, eta hortik edo horren inguruko ideia batzuk ere badoaz. Pizka denetarik ikusten duzu. Zorionez, gure diru iturria bestetik edo ataratzen dugu danok. Hemen gauz, batzuk militantziagatik, beste batzuk plazerragatik, beste batzuk aizialdagatik eta beste batzuk giroagatik. Eta holan, eta guk funtzionatzen dugu guretzako, serio funtzionatzen dugu, astero batzen garezen saiatzeko, bagoaz gauzak ateratzen, serio garezen jende aurrean, eta gure artean, eta bar. Baina egiten dugu, maite dugulako hau. Eta ez dugu egiten, eske musika klasea hori neskeroan atarako dazkuz ez dakizen bolo ez dakinon. Ez dugu holan funtzionatzen, ez. Guri orain, ibona egaten da, eta egon naz bueltak ematen, eta bitxu zerri jatea dodan. Eta guapo dago, enkajaten dago, eta ez badan enkajaten zer, guztetan dazkuan hori, gurre, eta hortik. Eta izen lehi riff bat, testu bat, albokaren melodiak, edo dozer gauza, abia puntua. Eta egiten dugu, momentu akotzean, gure dugune egia da, apurbet bai dagoela zedarrituta asuntu, tradiziozko instrumentoak erabiltzen dugu, batzuk Euskal Herrikoak, beste batzuk Euskal Herrik kanpokoak, bajua da amplifikatzen den elementu elektriko bakarra, eta horrek bai mugatzen zaitzuela soinu zehatz batera, baina gero etorri garez gure instrumentu guztiakaz, gero eduki dugu zen kolaborazio horre guztiakaz, kolore asko egongo direz estudioan, aparte gero Brunok eta honek atarako dutzienak sekulako diztira, eta egiten dugu gure duguna eta guztetan daskulako, eta guretzako, eta politzena da, erakartzen dugula gurelako beste jente asko, gure musika saleak izatea zain, edo gure musika gustatzea zain, gainera gugaz ondoraten den, eta familia moduko bat sortu dugu ingeruen. Printzipioz aukeratu genuen, estudia hau, alde batetik alde ekonomikoa ikusita, gero ere lekua ikusita zein, gertua eta beroa esan, da, irekia, grabazio gela oso polita, oso atsegina grabetako, eta gero eurek ere, begiti sartu ziren, ez da? Baina oso atseginak, ezke gero flipau egin dugu, zein
eroso gauden hemen, ez da, zuri gertatu ditzaizun, ez da? Nik uste dut arlo profesionalean danok emongo, oza, diot, estudio honetan eta beste estudioetan danok emongo horiela maila nahikoa. Baina, ja berbaiten etorri gintzezen lehenengo momentuan, nitzako eta fidatzen az momentu hietan esan genduen, jo. Nintzen oso... Eta gero konturatu ginen hori, zenbat eta zenbat jende bueltatzen zen hemendik, grabatu bostean, pasatzen ziren hemendik taldeak, bisita egiten eta... Gozaria ekarten, amaiketako ekarten... Ikusten zen, ez da? Gero lan, baina bai, inotzut, lasaitasunez, azken txampa izan da pixkat estresantea, baina, dakizun lez, gertatzen den, hori da klasiko bat, ez da diskak ateratzea, baina, idea, Kerauren mailaren 6. hanka, ez da, ja, falta duguna gitxe. Bai. Horrein dela gitxi, ezagututa eta tipo itxela. Esperientzia ona izan da momentura artez, daukago, egon naiz bi esparrotan, ikusi dut nola izan diren zuzenekoak, honelako instrumentuekin batzuetan ez da erreza honelako zuzeneko bat sonorizatzea edo. Eta bost personaje honekaz gitzia, baina honelako trikitrisa batekin eta gero txistuarekin eta boka ez dira hori monitoretatik sartzeko eta horrelako gauzak ipintzeko normalean hori arazoak ematen dituzte, baina gero ere ikusi dut nola den estudioan eta hori da ni erosoen nagoen lekuan eta ere ikusi dut eta erakutsi diet ze soinu atera alden eta hori eta orain egongo gara hori produkzioa egiten batera txeko galdugun soinu beren. Badaude bertsinoak, bai, kanta tradizionalan gure ikuspuntutik pasatutako kantak badaude, 3 edo, lehen zenbatu duguz. Eta beste guztiak talde honak dira, baina hor dago denetarik kasi guztiok hartu dugu parte kontu horretan. Eta badago kantaren bat Alesekin dauena, kantaren bat nik egin dudana, Aitorren hainbat testu, da Ibonek egindako kantak eta testuak. Horre guztiok sartu dugu eskua. Sorkuntza prozesuetan Ibonek egiten dauela pisu gehien gehiena berak eroten dauela sorkuntza prozesuetan. Baina danok egiten dotzaguz, Ibonek ekartzen dauzen ideieri danok egiten dotzaguz ekarpenak eta danon artean osatzen dugu kantak. Gero kasu batzuetan, igual Ibon barik Iker rekomposatzen dago melodia nagusia eta Alesek... Edo Aitorrek testu bat sortu ekarri eta musika atera, hor denetarik egon da. Bai, sorkuntza prozesua, kanta bakotzak eduki da beran prozesua, ez dugu segidu guztietan prozesu berbera. Esan dazun arira, azkenean Ibonek esan dagoena, da? Igual abestiak zer eskatzen dagoena, ez da? Da, igual, eskatzen dago ez dakit. Adibidez, udu bat, ez da? Da, Ibonek ni baino, eskosbe hobeto egin udu bat. Bai, holan da. Tabakua eta Ibonek jotzen da, ez dut guztiak. Esan dutxan, Ibon, grabaizu udua, eske abestiak eske udua behar dago. Da, eske ez dakit, da abestiak eta zer eskatzen dago, niretzat. Diska honetan, askoz pertsonalagoak izan dira kantak edo, letren partetik edo, orduan ikuspuntu horretatik igez egiten dugula pixkat folklorearen hildotik, ez dugu hartzen herriko letrak, gu sortzen dugu letra pertsonalak, geure arazoei buruz, geure historiari buruz, geure sentimenduei buruz, eta badauka beste gutxu bat, eta horrek eskatzen du ere sorkuntz lana, ez dakit, ez nuke esango sakonagoa, baina indartsuagoa agian, ez dakit nola esan. Bai, eskatzen dutzu, askeagoa. Baina era berean gehiago implikaten zara, igual barrutik ataratako ideia badirez, musikala zein testu aldetikoak, kontu pertsonalak, igual modu parabola moduan edo idatzite egon, igual, zeureago sentitzen duzu testu horrek edo kanta horrek eta zu zeure gehiago implikatzen zara. Eta bain ja... Kanta guztietan dago triki, da... Bai,
Bai, aurrekoan be bai, aurrekoan kanta batean izan ezik... Honek aterrizatu zaun eta hasi zen agintan. Bai, ni Durangora atril barik urte nintzen honengatik. Honengatik, esaten no, egiten dut nik hemen. Bai, urrien edo Bielostan gaizka kanta pare bi holan entzuteko haber hori gustoko neukan proiektu eta benduaren lauen ez da toki ganean. Bai, esa zen apurbe... Meteoriko. Aterrizarge oso prozeso. Bueno, berantzako ez da zen. Profesional handia dugu. Bai, eta baina etxeroko lan gehiago dekodaz. Korte malote gure. Bai, oingoan aurrekoan baino gehiago, bai. Alde horretatik bai nik uste dut trikitisak presentzia gehiago dekona. Nik uste dut bajua izango dela... Bajoak deko pisu handie. Pisu eta... Baina bajoak akabun beste plano bat jorratzen dago, ez da? Osa, dekoz beran frekuentziak eta hor pisu handia deko, eta kolore handia emongo dutzo, baina gero trikiak badeko... Nen komentatu dugun indar hori igual apurbete... Bai, aprobetsatu dugu bajoaren ari, baina egia da hori ja trikia dekola... Hala bere kerauk jarraitzen du izaten, lango talde bat non abestia da... Agintzen duena. Bai, eta gero beste guztiok hori laguntzera, ez dago triki talde bat edo... Eta bajoa esaten dugunean bere ez dugu esaten kanta osatzen dela bajoaren inguruan, ez? Bajoak dara berezko pisu bat, instrumentu guztiek mantentzen deure hori presentzia maila antzeko. Letrari emongo notzen garrantzia oso handie, ahotzei ere, pasatzen dugu primeran ahotsak eta abesten eta hori ahotsak ateratzen eta desafinatzen eta loka egiten, eta orduen hori bon ahots principal moduen eta Iker eta biok laguntzen, baina oingoan tokau jata niri lehenengo ahots hori egitea, horrekan Ikerrek egin zauen, orduen kontatzen dugunan askatasun edo aberastasun edo kolore hori. Gupa dekogula soinu bat, gusta aldatzu edo ez, baina esogarri propio dekoza soinua dela, eta oso esekuteko erresa dana, kanta bat jartzen badeure erratien, jendeak esaten da horik erau da. Horrek esan gure guzti barra datzunik, baina jendeak berehala errekonozitzen da. Ni uste zoingo bigarren diska honetan, kantak igual potentzi gehiago daukie, baina estiloa edo oso beretsua. Bai, hor dago guztia, hor dago gotzak, hor dago... Gerau estiloa. Ezaugarri nagusiak, beste dizkan ere zeudenak, gehi indar gehiago nire ustez. Zaiatzen gara talde bat izaten, zentzu guztietan. Gu bostok, orain sonu teknikari berriarekin ere, beti ere bate hurbiltzen zaigunean, saiatzen gara taldean sartzen, eta hori saiatu gara ere kontzertuetara datorren jendearekin, eta horregatik parte hartze handia izan da diskonetan gero. Lagunak guztiak. Izan da, apurbet batzuk izan dira hasieratik esan da behar dugu hau, edo kanta baterako hau behar dugu, eta guk ez duguna jotzen, eta behar dugu. Eta orduan lagunen gana jota datorri dira laguntzen. Baina beste batzuk izan dira, igual hori, pandereta gaizka jotzen du, alese jotzen du, nik jotzen dut, baina panderetero bat ekarri dugu laguna, nahi genuelako berak parte hartzea diskan edo abesten, etorri da, egun bat lagun etorri dira gurekin abesten diska honetan. Lagunean erosketak egiterakoan zerrenda dugun gendu zen 90 pertsona. Etorri eta hori kanta batean abestera. Eta estudiera sartu, klaro. Bai, bueno, eta giro itzela. Bai. Karpak, pikotea apurbe, edarie... Horretan gozan. Umeek, nagusiek, gazteak, guladeko jentea... Berezia zen, guretzat, ikusiko duzu diskan. Ideia nagusia zen hori, eskerrak eman baino diskan, parte hartzeko diskan. Ez dira joango eskerratan, baizik eta kolaboratzaioetan. Krisialdia nabaritu dugu eskera hau bezala, baizik eta musikariak bezala. Aurreko proiektuetan egon gara eta jo dugu gehiago, nik behintzat. Baina, kera hau sortu zen krisialdian, eta... Krisien, nira horretien. Hori da, eta guztiz asumitu dut. Oztopo asko, baina nik uste dut, hori, asumitu dut daukagulez, aurrera egiten dugu, ezta? Baina nik esan honek oztopo gehiago dekuzala konjunktura ekonomikoa gatzik,
produktua batxik baino. Osa, guk egia euskarazko musika egiten dugula eta normalean gure kontsumitzaileen ardura esela euskarazko kultura kontsumitzen deurenak. Eta hori berez hizkuntza txikerra izan keran, merkatu txikerra da. Bai, eta zenean, dauz, 4-6 talde, joten dagoena, hori, Euskal Herriko leku guztietan, jai guztietan, eta, posten az, benetan, baina posten az haiengatik, baina gauze talde txikitxoak hor mugitzen gara. Nik uste bezala ez naz posten, niri ez jatu gustaten. Mundu oso itzia dela. Eta hala ere hori kostain jatzula puntu batzuetara zure konture kontaktuak euki behar dira, da mundu bate hori, kontaktu jente asko ezagutu behar dozuna, plaza batzuk bete aldozuz, baina plaza batzuk kontaktu hori barik nik uste dut, ezin dozu zela... Gu poskote bat gara, 6 kote orain, ez da, Brunogaz, eta gu eskaintzen duguna da gure. Gu ez dugu ekarriko Kamaneko uhartetatik ez daki zein jotzen duena kokoteroa, egiteko espektakulu bat. Igual hemendik urte batzuetara bai, Agian bai, baina... Ibilaldirako kanta egin genduenean, Ibonek egin zauen jai giroko esparru baterako kanta martxosoa eta batez bere Ibonek eskarmentua deko nerabeakaz eskolak emoten eta orduan bai zaitu egiten propio eta beren beregi kantat egiten publiko nerabe batentzako ulertzen, baina gainerako kantak nik eskolak emoten dut. Guk egiten dugu zen kantak eta testu motak eta bar, direz gudeako jendeak kontsumitzekoak. Gero badau ume partide dau gure musika gustoko dekona, asko ulertu barik zen esaten dugun, eta badagoz nagusia bere, igual bizkaiazko testu zarrak eta presatzen deurezenak, eta gozatzen deurenak. Baina guk eten dugu musika guretzako, eta kontua da, erakartzen dugula gurelako jenteantzekoa. Horrela egin zen, preposik eta gu egin genduen gustatzen zaiguna, esan nahi du, eta ez genduen saldu ez ebez. Guri gizugarri gustatzen zaigu, jotzen duguna. Ez dugu jotzen zeo zer ez zaiguna gustetan. Nire ustez egu zuzeneko banda bat gara, eta diska ez da baizik eta txartela bat, ez da txarteltxo bet non jartzen dagoen zer egiten duzun. Hombre, bizitza osorako geldituko da eta ondo egin nahi dugu, ez da, baina guretzat diska da sartzea pizka. Zer den taldea gero zuzenean jotzen. Ez dakigu, urte bukaerarako edo, baina ez dakigu beti izaten da sokarako edo ez, igual bai, igual ez, hori biliko gara, ez bada sokarako, igual izango da urtarrian, baina ez daukagu garbi. Ez daukagu litzai guke 2013 honetan, ez? Gehiago ez luzatzea, baina Durangoko eztabaida beti hor dau. Segurantzen izango da, gitzien espero duzuene. Segurantzen, taldearen biakara ez dute, gitzien espero duzuene.